Horren urriaren 17an abiatuko da Entzutegi Nazional Espainiarrean 35/02 sumarioaren epaiketa. Auzi horretan, Ezkerra Abertzaleko 40 kide izango dira epaituak. Ezkerra Abertzalearen baitan garaturiko lan politikoarengatik. Era berean, 80 herriko taberna eta elkarteen guru daude ere auzi bidean. Epaiketa honekin, errepresioaren, jazarpe polizialaren eta espetxe politika kriminalaren bidez bilatzen duen helburu berbera du gobernu espainiarrak. Euskal Herrian irekitako agertoki berria erasotzea, bakea eraikitzeko prozesuari eraso egitea. Bakearen etzaiak ez daude blokeo jarrera utzean, are larriago, involuzioaren agenda ipini dute martzan. Heldur izugarria dio Madrilek bakezken atoki berri horri. Jakin, badakielako, herri honi bere geroa erabakitzeko aukera irekitzen zaionean, estatu bat eraikitzeko autua egingo duela herritarren gehiengo zabala. Eurriko erantzuna emango diegu. Herri bezala, razoi demokratiko osoz, erabakiak hartuz, alde bakartasunetik. Datozen hilabeteotan, herri-zerri zen nazio mailan burutuko diren ekimen eta mobilizazioetan parte hartzera animatzen zaituztegu. Borrokaz egin dugu ere herriak aurrera, eta borroka eta lanaz eskuratuko dugu bakea eta askatasuna.